Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, erruki jauna, Kristo erruki, Kristo erruki, erruki jauna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoiz. Jainko jauna, zuk Santa Katalina Sienakoa bihotz guztiz jangoikoa maitatzera eraman zenuen zure semearen nekaldia kontemplatuz. Eta Elizaren zerbitzari zintzo bilakatu zenuen. Iguzu bere bitartez gu ere Kristoren misterioarekin bat eginik bizi gaitezela, eta pozez bete gaitezela beti bere aintza adoratuz. Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko tarrega bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Joan apostoluaren lehenengo epistolatik. Senide maiteok, hona hemen Jesukristoren gandik entzun dugun mezua, eta zuei iragartzen dizueguna. Jainkoa argia da, eta harengan ez da inongo ilunik. Harekin alkartasunean bizi gerala esan, eta ilunpetan baldin bagabiltz gezurra diogu. Eta ez dugu egiaren moduz egiten, baizik argitan baldin bagabiltz, elkartasuna dugu batzuk besteekin, eta haren seme Jesusen odolak pekatu guztietatik garbitzen gaitu. Pekaturik ez dugula esaten badugu, gure burua engainatzen dugu, eta egia ez dago guregan. Gure pekatuak aitortzen baditugu ordea, leiala eta zuzenaren jainkoak barkatuko dizkigu pekatuak, eta gaiztakeria guztitik garbituko gaitu. Pekaturik ez dugula esaten badugu, gezurti egiten dugu bera, eta haren mezua ez dago gugan, eta ene seme alabok pekaturik egin ez dezazuen idazten dizuet hau. Hala ere, norbaitek pekatu egiten badu, badugu laguntzailea aitaren aurrean, zuzena den Jesukristo. Harek bere burua eskaini zuen gure pekatuen barkamenerako, eta ez gureen barkamenerako bakarrik, baita mundu guztikoen barkamenerako ere. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jauna zure maitasuna abestuko dut betiren beti. Jauna zure maitasuna abestuko dut betiren beti. Zure leialtasuna adieraziko gizaldiz gizaldi. Esana bai duzu maitasuna betiko dut eraiki. Zure leialtasuna zeruan duzu sendo erazi. Jauna zure maitasuna abestuko dut betiren beti. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesusek esan zuen, bedeinkatua zu, aita, zerulurren jauna, gauza hauek jakintsuei eta burutsuei gorde eta jende apalari agertu dizkiozu eta. Bai aita, honela izan duzu gogoko. Nere aitak dena eman dit, eta ez du inork semea ezagutzen aitak baizik, ez da aita ere semeak baizik, eta semeak agertu nahi
izan dienak baizik. Zatozten igana, nekatu eta lanpetu guztiok, eta nik arinduko zaituztet. Hartza zuen ere uztarria, eta ikasi nigandik, bihotz bera naiz eta apala, eta aurkituko duzue zuen arimentzako atsedena. Nere uztarria leuna baita, eta nere zama arina. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jesusen hitz eder hauek ebangelioan entzunda, maitasunez eta goxotasunez betetako hitzak zatozten igana, nekatu eta lanpetuak. Hain zuzen ere, berak atsedena eman nahi digulako, berak indarra eman nahi digulako. Horregatik, dira hitz batzuk, bizi guzin bihotzean grabatuta bezala eduki behar ditugunak. Eta benetako pakea eman behar digutenak. Hau da, zatozten igana nekatuok, lanpetuok. Eta nik arinduko zaituztet. Hitz ederrak, sakonak eta maitasunez betetakoak. Eta gaurkoan, ari gera santa bat ospatzen. Sienako Santa Katalina. Eta egia baldin bada, esan genezake egia da, gizartean eta baita ere, elizan, askotan emakumeak beti baztertuak edo gutxietsiak izan dirala, baino egondu dira halako salbuespenak, izugarrizko itzala eduki izan duten eta izugarrizko eragina izan duten emakumeak, bai gizartean eta baita elizan ere. Pentsatu dezakegu hoietako bat dudik gabe Sienako Santa Katalina degula. 14. mendean jaio zen Sienan, Italiko Toskanan dagoen Sienan, eta gaur egun elizak konsideratzen du alde batetik elizaren doktore bezala. Doktoreak badira 30 eskas olako bat, eta horietako bat Santa Katalina dugu. Eta bestetik ere konsideratu dago Europako zaindari bezala. Hain zuzen ere, 6 zaindari dira Europakoak, alde batetik San Benito, baita ere italiarra, nortxakoa, eta berak batez ere fundatu zuen monakatoa, benediktinoak, eta izugarrizko eragina eduki zuen batez ere kultura klasikoa, erromatarrena eta greziarrena Europara, esan genezake, transmititzeko lanean monje amanuense haiek eskuz banan klasikoen lanak eta klasikoen liburuk eta kopiatu izan zituzten, eta haien orazioak, haien monasterioak izugarrizko eragina izan zuten Europa sortzean. Eta horregatik, San Benito dugu, Europako zaindari bat. Beste bi senide, San Zirilo eta Metodio, horiek batez ere ekialdean eduki zuten, ikaragarrizko itzala, ikaragarrizko garrantzia, baita alfabeto zirilikoa, hizkuntza asko batez ere eslaboak zirilikoz idazten dira, errusiera, ukrainiera, bulgariera, serbiera, hizkuntza asko zonalde hartakoak, alfabeto zirilikoz, hau da, Zirilok eta Metodiok sortutako alfabetoa erabiliz idazten dira. Eta izugarrizko eragina izan zuten, batez ere ekialdean, baino Europa osoan. Bestetikan, dugu baita ere Santa Brigida, Sueziakoa. Beste zonalde hartan ere eragina handia eduki zuena. Eta beste bat, baita ere dugu Edith Stein, edo Santa Teresa Benedikta, gurutzekoa, hain zuzen ere bera judutarra, eta naziek konzentrazio kanpo batean martiri hil zutena. Bertan harrapatu eta han hil zuten, eta bera ere Europako zaindaria dugu Santa Katalinarekin batera. Eta Santa Katalina bizitu zen 14. mendean, Italian, eta izan duzan elizarentzako oso mende zaila, zailenetako bat behintzat. Mendebaldeko zisma gertatu zelako. Hain zuzen ere, arazo ezberdinengatik, oain danak eta adierazten naiz hasi behar, baina aiatu zen momentu batera, 2 aita santu zeudela. Eta jende askok etzekin zein zen benetakoa. Eta momentu konkretu baten 3 izatera ere aiatu zen. Eta
sinistunentzako, eriztarrentzako, katolikoentzako, izugarrizko sufrimendua izan duzan ura. Eta Santa Katalinak ehundoko eragina izan duzuen, esan genezake, etapa zai hori superatzeko. Eta batez ere lan egin zuen Erromako sedea, Erromako egoitza, garai hartan ere Frantziko erregeek indar handia zeukaten, eta aita santu batzuk Avignonen egondu ziren, eta han ere badago beste egoitz bat, aita santu batzuk bizitu zirena Avignonen, eta berak lan handia egin zuen, benetako aita santua Erroman egoteko, eta bat bakarra izatera aiatzeko. Horregatik eskatuko diogu Santa Katalinari, berale pertsona oso mistikoa izan duzan, txikitandik devozio handikoa, Jesus asko maite zuena, bere nekaldia eta meditatzen zuen, eta halako bizi, barne bizi espiritual oso sakona zuena. Eta eskatuko diogu guri ere eman dezaigula, maitasun horretatik, guri ere lagundu dezaigula, beti elkartasunaren alde, maitasunaren alde, eta elizaren alde ere lan egiten, beti aita santua maitatuz, errespetatuz, eta aita santuari obedituz. Gaur egun, Frantzisko gure aita santuari. Eta gure eskariak burutuko ditugu, eskatuz egunero bezala, gure jangoikoari gaixorik dauden guztien alde. Koronavirus, pandemia, izugarri hau, lehenbailen pastu dadila, berriz ere, esan genezake normaltasunera itzultzeko aukera egon dadila. Normaltasunera itzultze hortan, danok itzul gaitezela humanoagoak, solidarioagoak, besteengan gehiago pentsatzen degula. Mundu hontako gauza txikiak, gure bizitzako gauza txiki horiek askoz gehiago estimatzen ditugula. Eta batez ere, pertsonak gehiago maite ditugula. Jesus munduko argia, Jesus betiko bizia, Jesus zinezko egia. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan, jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Onar jauna, eskaintzen dizugun sakrifizio hau Santa Katalinaren egunean ospatzen ari gera. Berak bere irakatsien bidez eman dezaigula jakinduria, zuri eskerrak maitasun handiagoz eman ahal izateko Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen, non nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko alguztidun beti ereko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagatik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusi agertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin guk ere zure ospe eta aintza goreste ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, santu, santu, santua, zeru lurrak beterik dauzka zure dizdirak, osana zeru goienetan, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogi eta ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak,
saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogi hartu, eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu, zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak. Harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun ezkero. Eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estuadietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu errebetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet nere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa dan bezala, emaiezu Elizari pakea eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Hona hemen, jangoikoaren bildotsa ona munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zunen etxean sartzeko, baina esan zazuiz bat eta sendatuko naiz, Kristoren gorputzak.
egin dezagun otoitz. Jauna, orain hartu dugun zeruko janari honek Santa Katarina bere bizitzan ere indartu zuena izan dadila guretzako zure betiereko aintzaren doai. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Bedeinka zaitzatela jainko guzti aldunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak jangoikoari. Regina Celi letare, alleluia. Quiaque meru isti portare, alleluia. Resurrexit, sicut dixit, alleluia. Ora pro nobis Deum, alleluia.